Lazkaon aurten 24. edizioa. Liburuak, diskoak, postailuak, salgai 115% deskontuarekin, aukera mundialak. Eta baita ere, frontoiaren sarreran, oantxe jarri dugu, salda bero-beroa, hildakoa pizteko modukoa, nahi duzuenok inguratu eta doa inbanatzen ari gerana. Enriken liburuska hau Uztarria Azpeitiko Herri Aldizkariek martxan jarritako proiektu baten barrun argitarauta dago. Enriken zeak haitutan azken, historiruk eta haitu izen ditut betitiken, eta banakiren ari jegin mundik tire behintzet eukiko nula. Peni da alde batetiken, Enrike deak bere hautiken kontatzeko aukeraik ez izetien. Baina guri bonbili piztu ziguneako eta Enrikekin harremanetan jartzi nahi genuneako Enrike japatxal samartzeuen da bere argite itzaltzen azita zeuen. Zeo alimazan Enrike oso izan da, geldik egon ezintzun gizona. Alde bat arte abestea, gai baten da abestien eta beti zeo zeiten, ertz askotako gizona zan. Albaitaritzazun lanbidie, baina etzan lanbidie bakarken, bere bizimodure inzun. Etzazken 8 orduko laniken, etzan goizin hasi eta bazkaltzea etxe etorri, ondo bazkaldu, deskantza hau berrizkun, ez. Zan, goizetiken bukatzezikon arte lana. Euskerik alor publikun lekuiketzaken garai borraietan eta falangiztan itzalpien irratigintzan hasi zan lanin. Ota 5 urtetik gora intzitun, Josemiel baserritarran ahotzetik hitzeiten eta baserritarrai aholku diferentik ematea, 80 urtez azkelau argitarazun, orduan, geldik behintzet etzan neoten. Eta tartien 7 seme alabare hasi zitun. Bizile bizizula. Etzan geldik eoten, bere helburu bakarra bizitzi lanet eiti, aurrea eiti eta horrekin gozatzi zan. Bai albaitaritzan, bai irratigintzan eta bai arlo guztietan.